Amabiak gaur, guazen telesaiari, udako abestiaren letra asmatuko diogu. Maietan esaldien neurriak dituzue. Eta zeri buruz hitz egin dezakegula iruditzen zaizue? Ingurumenari buruz, euskerari buruz... Martin? Guri buruz, lagunei buruz. Betxu, ideia oso ona. Eta lagunak esaten dugunean zer etortzen zaizue burura? Imar? Ez dela inor baztertu behar. Eta zuri, Lander? Ez aiola inori barre egin behar. Guk ez diogu inori barre egiten. Esaldi ona. Kontatu ditzagun silabak. Guk ez diogu inori barre egiten. 12 silaba dira. Lehen bertxoko lehen zatirako balioko liguki. Orain, egiten hitzarekin errimatzen duen beste hitz bat aurkitu beharko dugu. Maitatzen. Oso ondo. Bizipen. Oso ondo. Honena izango da taldeka biltzea eta lagunak ideia kontutan hartuta talde bakoitza ia bertso bat sortzeko gai zareten, bale? Orduan, bildu zaitez taldeka eta gungo gera errimak. Badaukagu letra osoa, lan bikaina indezue. Orduan, orain, jarriko gara hemen erdian, eta denok batera elkarrekin abestuko dugu. Eta bide batez, bideoa eitb.eusera igotzeko aprobetxatuko dugu. Ados? Guk ez diogu inori barre bizitzeko zure ametsak borroka egin gabe zaindu itzazu.